Balzenekien suziri batek milioika litro ur behar dituela aireratu ahal izateko soilik. Eta ez da sua itzaltzeko, Suziri baten motorrak pizten direnean gizakiak inoiz sortutako soinurik bortitzenetako baten zuten da. 180 dezibeliotik gorakoa da, pentsa. Baina arazo handiena ez da zarata, Bibrazioak baizik. Soinu uhinek plataformaren kontratalka egiten dute eta berriro suzirira itzultzen dira lurrikara akustiko baten moduan. Indar horrek ontzia bera apurtu lezake, barruan doazen sateliteak suntsitu eta jaurtiketa plataforma bera txikitu ere. Horregatik aireratu baino segundu batzuk lehenago, plataformako sistemek milioi terdi ura askatzen dituzte minutuko. Ur horrek motorretatik ateratzen diren gas ikaragarri beroekin talka egiten duenean, berehala lurrun erraldoi bihurtzen da. Eta zertarako balio duen horrek, soinu uhinak xurgatu eta sakabanatzeko. Energia akustikoa asko murrizten baita horrela. Funtsean soinua geldi arazteko esponja edo belaki erraldoi baten moduan jokatzen du. Sistema hori gabe suziri askok ezingo lukete pieza bakarrean aireratu ere egin.